Queremos empleo digno y con derechos. Nos oponemos frontalmente a las políticas actuales lideradas por la Troika, que solo sirven a los poderes especulativos y generan pobreza, desempleo, precariedad, desigualdad y, en definitiva, pérdida de todos los derechos. Apostamos por el empleo de calidad. Reivindicamos medidas para la gente trabajadora y no contra la gente trabajadora. La jornada laboral de 35 horas semanales, la implantación de un salario mínimo europeo, entre otras de las medidas que proponemos. Zerbitzu publikoak defendatzen ditugu. Nik ospitalean egiten dut lan eta ondo ezagutzen dut egoera hau. Etxebizitza, hezkuntza, osasuna, pentsioak babesten ditugu, oinarrizko zerbitzu publikoak, zerbitzu guztiak publikoak izan behar dira eta pertsona guztientzat bermatuta egon behar dute. Apoyamos una Europa ecológica y sostenible. Proponemos el desarrollo de una política energética europea destinada a sacar la industria energética de la lógica del mercado. Decimos no al fracking, cierre de Garoña ya y sustitución de toda la energía de origen nuclear por energías renovables. Gainera gazteen eskubideen aldekoak gara, gazteentzako etorkizunaren aldeko apustua egiten dugu, lanaren, etxebizitzaren, beken eta mugikortasunerako planen alde gaude, atzerriratuen aholkularitza eta itzultze plana ezarri nahi dugu. Eta proposamen hauetaz gain, hemen Euskadin berezko eragina duten gaietarako ideiak ere baditugu. Euskararen eta iparralderekiko euroeskualdearen aldekoak gara. Eskubide osoko hizkuntza Europar moduan defendatzen dugu Euskara, gure hizkuntza. Desagertzeko arriskuan dauden Europar hizkuntzei eta hizkuntza aniztasunari buruzko txostenaren gomendioak betetzea aldarrikatzen dugu. Akitania Euskadi euroeskualdea indartzea proposatzen dugu modu horretan, hiritarren arteko harremana handitzeko, azpiegitura eta garraio sozial eta jasangarrien alde. Queremos una sociedad respetuosa con las diferencias y la pluralidad, reconociendo el derecho a la autodeterminación y la libre y democrática decisión por parte de la ciudadanía en todos los asuntos que nos afectan. Beste aukerekin konparatuta ez gara berdinak. Ezker anitza iratzarrieki koalizioa estatu mailan 12 alderdiekin batera doa hauteskunde hauetara. Kataluniako eta Galiziako ezkerreko alderdiekin tartean. Ez gara berdinak, gure hautagaia Europako Komisiorako Alexis Tsipras da, Greziako Sirizakoa, herri oso baten duintasunaren aurpegia dena. Ez gara berdinak, gure koalizioak ez lukeelako inoiz onartuko ere bat irrati publikoetan. Ez gara berdinak, jendea bezalakoak garelako, eta azken finean jendearekin bat egiten dugulako, beraz, aurrera lagunok, gora zuek, gora Euskal Ezkerra, gora ezker anitza iratzarri koalizioa.